Ongi etorri! Aste bat berriro ere, Zozoak Beleari podcastean gure hemengo Gasteizko soto ilun mamuz beterikoan. Kaixo, Laura, zer moduz? Kaixo, zer moduzu? Ni urduri. Ni pixka bat mozkor, bai, bueno. Baizea, ja, ez dezu izan denborik, eta gainera ongi jandezu pintxo bat. Ja, eldunaz, esan behar detola esenatik kanpo, elduna izela superpenitente Lauraren gana. Ai, gaixua, bakarrik jandot pintxo bat gaur, no seketa zaitzean, eta ni 2 huevos a la benediktina. Osea, jamoiakin. ni netorren bazkaldua be, eta batean hori botatzen dit. Porque zuk esan diazu, no, nik bai jandot pintxo bat, una kuña de tortilla, eta ni, bueno, berdina egin gau, bai. Eta guztiz, apetito eta animo honekin pasatu behar dugu, gaurko podcastera direktamente. Bai, bagoaz, ja, zuzenian. Gaur dakugu beste beldur berri bat, eta beste gonbidatu gaixo berri bat hemen traumatizatzeko zuen guztion aurrean. Hau baita gure lana. Zar dadila gure estudiora, DJ famatu eta ospetsua, Lamia Mari, txalo bero bat! Ongi etorri oian hazen modu zaudea. Akojonauta. Oso akojonatuta, baina eske tematika etorri naiz. Akojonatuta. Osongi. Zeru hitzen zaizu gure platoa? Bueno, lo más, fantasia. A ver, etxen, hau batzutan dena da... Atera bar daola, Por lo menos 15 euro en escenografia, chaval. Claro, eske nabaritzen da. Hilabete terdiko soldata. Bai, ez esateko. Bueno, badakitzu, hemen jorratzen digula beldurra eta malrollismoa, eta aterako dugula hemen gure perolotik ola paper bat, determinatuko duena zure beldurraren, zure gauritz egin behar dugunaren beldurra. Badukatzu kandidatorik, badukatzu olako fobiarik edo. Nik denari diot beldurra. Ai, ni bezala, panofoba. Bai, ezin da. heavy. Bai, Bai. Eta ze uste ez izango dela gaurkoa? Ez dakit. Sugiak! Ez dut diskriminaziorik egiten, denari dio denez beldurra, pues eske... Venga, pues barroia. Venga, trago Hau da, anglisismo bat. Adulting. Oh, wow. Beldurra daukatzu heldua izateari. Bueno, hasi baino lan hau, heldua saela uste dozu, porque ez dakit urte dituzun. Ez dut esango. Zure... Etorri zare gure podcastera zure 16 urteko azalin polutuarekin zure aurpegi xan, eta orduan zabitza egiten pixkat catfish, baina bueno. Claro, es que catfishen erregina naiz. O sea, juzguen ustedes. Zer dindakat. Ya está, o sea. Bai, baina bueno. Generalean esango nuke oso gauza beldurgarria dela, gure gizartean heldu bilakatzea eta honen dakatzen aldura. Eta hau bermatzeko joan nintzen duela aste bat Gasteizeko Unibertsitatera. Aber, umiak eta gaztiek ze problema kristo daukaten haien heldutzaroaren harturekin. Eta bidixo bat ekarriatola gaiga pixka bat orkesteko. Vale. Orduan, barruan bideoa! Kaixo, ze moduz, Danelizius naiz eta letraen fakultatearen komunera etorri naiz gazteen haien ardura eta adultinaren inguruko beldurrei buruz galderak egiteko. Ikusiko zute zeinan da. Kaixo, egunon, zaizen daukatzu maitea? Jone naiz. Kaixo, Jone, ze urte dituzu? Daukeatu gehi. Esango zenuke pertsona heldu bat zarela ja? Ez nahi sentitzen bat ere heldu. Gehienetan? Bueno, saiatzen gara, ez. Agian azten naiz pertsona heldu bat izatean. Esango zenuke gizarteak pertsona heldutzat zaituela? Bai. Bai, noski 20 urte ditut. Bai. Zuek adoz ez egon arren. Zoritxarrez bai. Bai, botatzeko gaitasuna baldin badaukat, se supone, heldua naitzela, ez? Hori esaten dut. Suposatze horretan ari gara lantzen, bai. Esango zenuke ardurei beldurra diezuela, pertsona heldu baten ardurei beldurra diezuela? Bai, osea, nire ustez, bai, zen azkenen, osea, pentsatzen duzu, heldua naiz, hau egiteko, baina esketzen heldua izan nahi hau egiteko. A ber, beldurra ematen du, ez ezken batean, bakarreran, bakarrik urte bat geratzen zait, eta gero joan behar naiz lan ingurura, eta oraindik oso ume sentitzen naiz. Ez nahi sentitzen bat ere heldu oraindik. Ezakit guztio, baina ni behintzat, bai. Uste dut lehenengo saltoa da medikura bakarrik joatea. Esau zenukete bizitza erosoagoa dela haurtzaroan? Askoz gehiago. Bai. Batzutan bai. Bai. Esango zenuke gazteok ondo kudeatzen ditugula ordena, garbitasuna, sukaldea... Desastre hutsa gara, osea... Nik uste dut pertsonaren arabera da. Bueno, batzuetan. Hasieran esaten nuen, egunero garbituko dut, egunero sukaldatu dut, baina gezur hutsa da. Ikusten, urrengo belaunaldia kriston jodiruta da, ez dozu uste? Aurrekoak, osea...
Barkatu, ez diate pena ematen. Ni oso jodida nago. Bai, eta egon naiz ere bai, eta okerro. Bai. Anekdotaren badakazu kontatzeko? Baditut mordo bat. Ni, bueno, galdetu bileko ginun gonbidatu hain, no crees? Ez, grabaketaren inguruan diot, egun horretan. Aber zerbait gertatu zaiz. Grabaketan estua, unibertsitatean, Claro. komeria bat. Beira, denbora baldintzekiko zan pixka bat asfixiante. Eta orduan nire estrategia, igual ikusi da bidixuan, notau da pixkatxo bat, saltu nintzen letra fakultadean, nik ikasi nauen tokixan, ikusi nauen lehenengo ikasgela irekitakoa, eta saltu nintzen baduan, kaixo telebistarako galdeketa bat daukagu, non nahi da begin, eta klaro, jendia klasia galtzia arren, Bai, eta hortik atera nauen informazio precioso guztia hau. bai, Guau, vale, polita, vale. Orduan, polita. hau die justo piroleruen erantzunak, baina bueno. Oberenak, osea... Bada, niriak esango ziren, bada. Adultin arazo gehiena dakatenak egia. Bai. Ezakit, Ziurrenik, jakin. generaldian bastante gaizki. Inoiz izan duzu beldurra heldu izateari? Sindrome de Denbora Peter Pan? guztian. Osea, denbora guztian. Baina zuk uste zea, heldua zarela? Naiz pertsona bat, osea, naiz ume bat, jolasten helduen munduan, eta ez den nahi. Osea, tokatu Eta zait jolastera... jolasten ari naiz eta galtzen ari naiz. Galtzen ari naiz, osea, bai, total. Galtzen ari naiz eta ez da existitzen kontrol Z. Ez, Osea, tío. ja, behin egin dezula, barrura, osea, goraino. Bai, Eta bai. jolasa ez da heldua izatea, jolasa da, egotea jolasten, eta ez deskubritzea, ez dakizula zeiten naizean. Total. Osea, hori da jolasa. Osea, Bitu, ze hori egiten ari naiz, hau, baiet. Bai, bai, bai. rentaitorpena, bai. Bueno, es que zer da hori... Zenbakiak. Es que niretzako hori da berdurran dienan ikuste eta hacienda, tío, ogasuna, porque Denok zer gara. da hori, baina zer... Ja, Denok denokea, gara. baina zegea. Osea, bai, denokea Bai. hori, baina zegea. Esaten daguna mesez, hacienda, ogasuna, pitido bat jarri, bai? Bai, Osea, erakunde bestela, hori, bai. aber soratuko dien, eta Bai, pitatzen bai. hasiko dian. Hori, eske iruikatu bat batean itzultzea lanetik, 8 ordu egon ondoren edo gehiago, eta derrepente notifikazio judizial bat, ogasunaekin zita bat dakazula. Zergatik egin dut, bakarri egin dut lan, ordaindu behar nuna, eta orain nun dago arazoa. Boa. Eta kristoneko bilurra, baina Bai, bueno. Nik betianik esan dut, txikitan daukogun como efekto Mandelarik handiena edo konspirazio handiena da, zu txikixa zare, eta ikuste dituzu helduak haien gauzak eitzen, eta zate zu, bueno, ba, jende honek erubeten dau mundua, Orduan, helduek haien artean die jente oso organizaua, badakiten nola egiten dien gauzak, badakiten nola gauza eramak, porque mundua haiek erubeten dabe. Eta ni helduan azenian, jakingo dut, gauzei erantzuna, jakingo ditut gauza, jakingo ditut prozesuak. Eta gero kontuatzen zara dela, iguala de kutre. Da zure, 3. mailako jolastokiko jerarkia bezain kutrea, eta zu sartzen zare McDonald'sean, eta McDonald'seko sukaldian daz 12 tipo, haien arteko burrukak daukazkenak, bata heldu da berandu, bestia moskortu egin ja, bestia daua bronkasko nozekien, da oso kutrea bizitza. Bai, ze benetako, oza, nik eskola da benetako gizartea. Bai, Baina- bai. Da Baina, mikrokosmos bat. Bai, osea, guztiz. Baina ze gertatzen da eskolan ez dakizunean bizirauten, iderrepente heldua zea, eta hor topatzen zaren berdinarekin. Eske, Bai, porque eskolan ondikan etorri ez pues, zure ama edo norbait kakanastia garbitzea. Daude, helduak, Oixe. iritsiko diala, eta esango dutela, bueno, ya está. Bai. Ez dakit ez zaiten nahi dian, baina behintzat dakate botere hori. Bai. Baina heldutasunean bizitzan, ez da, gaude denak berdintasun horretan Bai. bizitzen. Ez da usarerik zure espixan, bai. Ez dago pertsonat esango dira, bale, natorni, dakadala botere hori, eta esango, venga, ba, egin zuka, osea, ez dago jakintxu bat. Ez que behar dugu jakintxu bat. Badakizun ordan jakintxuari, ez da persona bat, da dirua. hombre, Da bai. entidade bat. Pentsatzen Bai. esango zenula, druida bezala bakizu. Da, la pachamama. Da hori, barkatu galdu naiz. Amalurra, bai. Ez da dirua, beira. Asterix eta Belizekoa. Hori el da, sabio. panoramik, zatordi bidea zure Bai, arazuak hola bai. konpontzan, bai. Ah, bale. No, baino, helduen munduan dauen konstante bat da diruak soluzionatzen ditu arazuak. Horregatik, osea, hori da fiantzan Bai, kontzeptua. bai. Bai. Hau, ilegala da. Baina, ez dakizen bat ordaintzen bazu, ja ez da ilegala. Hori da. Hori da, baina dirua da baitare arazoak sortzen dituna. Uf, ni agian... Ez mozu gura. Ez, arazoa da, ezakadala, horregatik da Ah, nire bai. arazoa. Ez dagoenean, bai. Dena den, ja, pues eske nik uste dut dirua dela beste gai bat, beldurra, Beldurra pobreziari. Ez dakit, edo ez jakitea kudeatzen. Zema Diru jende gehiegi. galdu, bai. Bai. Zema jende galdu burua, baina, bueno, hori, ja. Ez zakat beldurra, Nire galdera da baitaren, noiz
ez diot deituko nire amari konpontzeko goza bat. Gaina, nire ama dago, en a tomar por culo, eta ni deitzen dio, eta berak esaten dio. Murtzian, txabal. Ah, Hirugarren munduan. literal. Bai. Egin behar dezu, hau, eta ni, ama, eta ezin duzu zuk egin mesedez, osea, gainera eske ez ditut gauzakoiek egin nahi, osea, Bai, baina iristen da garai bat, oneri gertatu zait behintzat, iristen za momentu batera, zure aitak deitzen dizula, esateko, galdetzeko nola egin zehose. Zehose de adulto, osea, ez de millennial, que soy yo millennial, eta esaten internetekin, ez. Zehose, heldu papera behar dana. Baina Osea, zeana, adibidez. pues, nera mona hil zanean, ezakize paperin bartzian, ezakize, eta oian hain zuk, tani. Beira, hori da... Licenciada en Bellas Artes, ze uste dezu dakidala bizitzaz? Serio. Hori da, adultinan beste faceta bat da, dana dauela burokratizauta. Hitz egin ginen, Ainhoa Vitoriarekin, eriotzaren burokraziaren inguruan, baina eske dana egiteko biozu papela. Ikasteko, papelito. Gidatzeko, papelito. Ona etortzeko, ze sinatu duzu? Dirua. Hoixe da. Dirua, bai, ez otro tipo de Txiklin, papelito. txiklin, Holatxe, dena. Bai. Zu adibidez, Sara, daukotzu lanpostu bat, ez dala oso... Osea, helduek, imaginatzeu, por lo menos txikitan, pues te pones tu korbatita, soia zure ofizinera tiki, eta zu ni bezala zure pixka bat artistika, eta handik urten zara, esango zenuke arroza hori dela gorde. Osea, hau apostain jozu. Ez, osea, gero ni dakat nire lana, dirua, emateala dirua, jabetero, zen eske... Daukotzu lan alimentizio bat, traizioa nitorienek indet, bai. Arte munduari traizioa indiot. Bueno, arteak egin digu traizioak guri, Bai. lehenengo, orduan, Total. pakean. Bai. Zein ja zure lan alimentizioa galdetu aneike? Irakasla naiz. Nik bueno. nik haurenekin? Ba, begira, umiekin jorratzen, kasi ume, kasi heldu, kasi Bueno, tal. ia helduak dira, FP-koak dira, baina bai. Ah, ja. Ala, enekin, que fuerte! Wow, irakasle bat. Eski iruditzen zait irakasle zaretela pixkat, baitare espezia raro bat. Oie, niego naz Ni irakasle naiz, osea, lanetan, naiz sentitzen irakaslea, osea, ni naiz pixkat, bueno, a ver. Osea, irakaslea naiz No soy tu profe, soy tu por colega. la pasta. Ja. Gustatzen zaite, asko gustatzen zait, baina eske hainbeste lan eduki ditudan, orain irakaslea naiz, baina ez da sentitzen irakaslea zen segurazki hurren gortan naiz irakaslea izango. Orduan, esare bokazionala. Ez. Esan zuzten neska batek, beldurra daukola lan bat hautatzeari eta 40 urte egotia lanpostu berdinean. Baina hori ez da gertatzen. Ez da gertatzen. Sobre todo, gure ambientian dana dela superlikidua de enpresak megakontrato basurak eitzen ari diezenak eta oposizio bat egiteko saldu biozu zure birramona, orduan... Bai, Ez eta da beldurrik gainera nik uste nun oposizion egin ondoren ja zeneukala aukera izateko bizitza aspergarri bat, eta resulta dagoela prozesu bat deitzen dena egonkortze prozesua lanpostuena, eta egon zaitezke bai administrazio publikan, adibidez, baina gauza ezberdinak egiten rato guztian, naiz eta... Que funcionariadua ez da ja como la última meta de... Osea, baina hori da, ezakita saltzen, hori da, ateratzen baldin maizu ezakize plaza edo ezakize, baina egon zaitezke administrazio publikan bueltak ematen eta gaur kultura teknikaria eta bihar kirol teknikaria zure bizitza guztian zehar. Orduan, nik uste nun, oposaketa prestatu behar nitula izateko zea, baina esaten dut, pues tampoko existitzen den hemen aspergarritasun hori. Ba, beira, ze puta... Gustatzen eta gorroto dut, Zen, osea, ansiedadearekin ezin dut, osea, ni behar dut egonkortasun bat, baina aldi berean aspertute naiz. Ja. Txispa pixkat, bai, un poco de Arma de precariedad. doble filo. Bai. Ez aizu, ja, eta ez dezu nahiago aspertzea eta erabiltzea energia guzti hori beste gauza batzuk egiteko, artearekin lotuta gai Bai, noski. daudena. Osea, hori nahi naiz orain. Osea, naiz aspertzen zen eskolan azkenean ez dakago denbora aspertzeko, baino bai daramadala, ba hori, 2 urte irakasle bezala, eta horrek ematen dit egonkortasuna eta aspergarritasun hori, Bai. puntu bateraino badala nahiko lineala, eta gero daukat nire alteregoa, gauekoa. Hori da. Gardaina Hori da da. noche. Gabitz, ekiparatzen guztiz, aspergarritasuna eta egonkortasuna me flipa, Bai. Lan bizitza aspergarri batean atzean gaude danok, aspergarritan bila. Bai. Eta galdetu behar nizun zure alter ego nocturnoaren inguruan, porque niri gertatu zitzaidan hau, en plan artista, wow, no seke, wild, crazy, en plan bizi binaiz gauean, eta blablabla. Eta ez ditut enfrenta hubieko lan normal baten gatazka guztiak. Uste dozu hau egia dela?
Ni de coña. Iguala da, osea, Coña! osea, Iguala sistema... da baino noia oera gaueko 5:00. Hori da diferentzia bakarra. Bai, hori da, osea, sistemak, osea, denoi afektatzen digu, osea, denok gaude, osea, sistemagatikan zapalduak, osea, eta eske berdina da, arazoak leku guztitan dira berdinak, eta dago jefe bat pasatzen dala, edo ezak zer, edo... Eske denbora guztian da berdina. Eta dekara al publiko iten dezunean lan, berdin du arte munduan ari basea, taberna batean aizea, bietaten egin den lan, eta azkenean sortzen zaizkizun gatazkak nahiko antzekoak izaten dira. Bai, eta botera harremana berdina dira, patriarkatua presenta horratu guztia, heteronormare bai, osea, da, nik, ja, irudikatu dut dela mini, osea, txiki munduak. Osea, dago mundua, eta gero txiki mundu horietan berproduzitzen da rato guztia sistema berdina. Aizen ongi, ze deprimente, ongi torri gure podcastera. Ezin da, beldurgarria. Beti iristekia puntu honetara. Bai, egin nahi dut, beira, pixka eta iria garbitzeko. Eingo izut, pregunta azkar, ronda bat, nahi dut puntuatzea, zeure burua batetik 10-ra, bale? Esan bitut gauzak, eta nahi dut puntuatzea. Prest? Bale, itxoin, lehenengo nire burua animatuko, en plan... Die maite adultinaren zaitut, inguruan. bestela oso gaizkiatako da. Die adultinaren inguruan, bale. Batetik 10-ra. Venga. Zeinen ondo itxendazu, sukaldaritza. 4. Etxeko ordena mantendu. 10. Finantzak. Kontuak, fakturak, deklarazioa. 10. Beste jendearentzako sozialki disponible gotea. 1. Hori ditzen da antxietatea. Zeure burua zaintzea zentzu espiritualean. En plan, estresauta zaude, batetik 10-ra. Denbora guztian. Osea, nire bizitza da estresa. Osea, Bai. baina hau ere egia da dela pixka bat muturrekoa. Nago edo superatopen ere buruarekin, osea, erena, tu era kirola egiten atope, eta superaktiba, eta lagunekin pila bat gelditzen, eta gero, igual 6 hilabetez nago inork ikusi. Eta Osea, de hecho, nire lagunak igual hemen ikusten ari dira lehenengo aldiz hilabetetan. Zaude zure gelako izkina batzen hola. Bai. Bai, hau niko. Gaina pintxatzen zen, claro, eske gainera DJ-ana da ere, lan bat oso... Bueno, lan bat ez dakizatik indetuen horrela. Benetako lan bat da, Síndrome de la impostora. Bai. Bada lan bat oso bakartia. Osea, denbora asko pasatzen dut bakarrik, eta gaina da gauzat asko gustatzen zaidala, eta obsesionatzen naiz, eta eske... Egon naiteke bete pila bat... Beira, beste puntuazio bat batetik 10-ra. Zeinen ondo separatzen dozu lan eta iseldia? 0. Eske hori da, arazo totxo bat adultinana, Bai, nik ezin naiz egon kuadrillan edo berdin hitz egin gabe lanaren inguruan. Edo egunerokotasun gatazka sortzen diren horien lanean, osea ezin dut. Eta nire zirkulo sozialan euneko 70 die laneko jendia. Bai. Bueno, laneko jendia, porque ni beba itxe lan de lo que sea. Bai. Baina, azkenian, bukatzea zu zirkulo berdinetan, gauza berdinei buruz hitz egiten, gauza dira. Bai. Eta militantzia, nasten baldin badezu, osea, militantzia, lana baldin badatzea, osea, bai, nik ez dut deskonektatzen, bakarri Bidazu Espainiara askatu. noanean. Eta ez hori bakarri, gero ere, nire asko gertatzen zait, igual nire hain gertuko ez dan jenderekin nagonean, dago hori zen odola pixkat, isitxatin hori, roto de tela. Eta da, denbora guztian hitz egitea, egia da ez nauzula inbeste ezagutzen, baina eske denbora guztian lanagatik aldatzen diate. Eta, klaro, gaur egun, denbora guztian, oraintxe bertan, ikusten naute, ezakit, aldizkari batean, edo ezakit, no? Bai. Pintxatu detela, eta orduan, Famosa! zemuz DJ-a, zemuz pintxatu, eta eske, osea, denbora guztian da hortaz hitz egitea, eta gainera da, konversazio bat super banala, baina denbora guztian hitz egiten, bai, oso ondo, bai, Super automata hor, super gustora, bai. Bai, oso Eta ondo, gainera bai. esango dizu, pues ez da pentsatu. Baina beti lanari buruz galdetzen Seguro zute. esatia, una puta mierda. Pintxadia, me quiero suicidar. Bai, eske lehen galdetzen ziaten, ze muzoian, eta igual, pues eske, momentu batzuk pasaitut, txarrak dorde esaten hon, pues como el culo, oso gaizkina goro, eta claro, eske ni naiz oversharing, eta claro, ikusten ziaten, igual norbait ez dakadala konfiantza asko, eta ze musta, super gaizki, eta ez dut espero, eta gatzia pixkat, en plan... Bai. Bai, baina orduan zertarako galdetzen Claro, duzu, Teo, orduan izitxatin, ez dugu zer lertzen, guk izitxatin hori ez dugu lertzen. Bai. Osea, ez. Beira, daukot anekdota bat honen inguruan, eta adultinan inguruan, nik uste dut dela, en plan, adulting short film, en plan, kortua, sketcha, hau izango zen. Ninguen lanian akademia baten,
eta klase bitxartian igual geukan 20 minutu, porque irakasle izan da bai. Eta fanintzen irakasle gelara, eta liburu batzuk ordenatzen, eta beste bat, eta depente lagun bazatzen, eta zemuz eguna, eta ni, bastante mal, porque dauko tipo hau da bilela arasuak ematen, eta gainera alduminaz berandu etxera faltzeko, eta maitea, lanian gaz. Esaten dut nian, ze modu zenbiozu, oso ondo, eta zeu, eta jazta. En plan, ditut 10 minutu deskantzatzeko, ezin joztazu kontau zure bizitza. Eta esan hauen, ez da hija de puta. Osea, berez arrazoia dauko, eta aldatu zuztan bizitza, berez en plan, no, egia da, baina da super lugu, da super zinez. Zuztan, que estamos en el trabajo, que ez kontau zure bizitza. Berdin zait, bale, bakarri galdetu dizu bakarri, izateko jatorra. Galdetu biedalako. Ez galdutu bakarrik esan kaixo, nik esaten dut kaixo ez bazaik importa zure bizitza. Esan zidan hori, no, hola, ¿qué tal? Da frase hecha. En plan, sin más. Ez dut ulertzen, eta beti esatetenan, hola, ¿qué tal? Gero beti nik dudadakat esan, ondo eta zu, baino, claro, eta zu hori ez da erreala, zen gero pertsona hasten da orduan, bai, eta jasten zaizu hitz egin naiz izunaz. Bai. Nahi horrek, oza, ni askoz literalagoa naiz, kaixo zer modu esategazu, ni kontatuko izut, eta esaten badizut, eta zu, espero dut erantzuna, ez astea hitz egin naizen idanaz. Kaixo zelan ondo, eta zu bueno zelan beira. Hori da. A ber, nik uste gezurretan ibiltzen jakin behar dugulare, bai. Jakin behar da... Hori da superadultin, bai. Baina ez dut esango gezurti naizela, porque ez dut kontziratzen nire burua gezurti. Baina, jakin behar da, noiz eta norekin egin gauza batzuk eta esan gauza batzuk. Bai, hau da, lanean, zer moduz, pues depende, eragina egingo baldin badio gaurko lana, pues bai esango izu bitu gaur, ez dut lo egin, ezakize, baina sin más, simplemente esaten dut eskargatzeko. Ez baldin badoa, inora, osongi. Eta zu, egin behar dezuna da, gezurra esan ere bai, bale? Zuk esaten diazu. Ongi, osongi, kafea de puta madre dago, baiet, jazta, hori da. Heldu bihurtziaren beste kauza bat, porque uste dut umia irakusten zaiela oso basikoki. Gezurrak esatia, gaizki dago. Ez esan. Eta gero, heldu zarenean, azten zare apresiaten los matices. Da como, zure paladarra evoluzionatzen da zapore komplexuak detektatzeko, eta zure burmuina evoluzionatzen da gezur komplexu hauak detektatzeko. Eta zutzu, bale, hau ez da estriktoki egia, baina da tokatzen dana. Hoi da. En plan, zemuz, ondo. Check. Bai, hori da. Gero ya zure etxean egin negar. Edo adibidez, zure lagun batek, zuzare artista de pasar esto 100 veces. Zeidu dizen jatzu nire abestixa, edo nire videoklipa, eta tia de puta madre. Lo más. Tia de puta. Ni monologuetan, beti esateot, monologuetan, tipa bat bajetan bada esan atokitik. ¿Qué tal me has visto? De puta madre. Bai. Porque gaude show baten erdixan, gero berriro behatera bizare, cualquier feedback emote otzasuna izan bida rayada bat. Orduan, ez dutzu izan bihar, gero gure bosu, konfidentzian, laguna izan ta, no baino, benetan, segatatzen da. Hori da. Baina kontekstu horretan, tia oso ondo. Bai, hori da. Bai, ni eski gezurren alde nago, barkatu, A ber, niri gezurrak me encantan, batez ere fantasiaren alde. Hombre! Osa, nik gezurra fantasiaren alde guztiak esate ditut, guztiak. Osa, ni baina hori ez da gezurra, hori da. Ni atzo junintzan mendigaltuenera, eta zegon pasada bat eguraldi, osa, da dena oberena, dena okerrena. Aurora boreala, pasaia, bai. No, baina hori ez da gezurra, hori da zure egia hautatzea. Hori da, baina eske, klaro, baina zuk esan dezu, txikitan esaten dizute gezurrak ezin dituzula egin. Orduan ez dezu esploratzen nolabait esateko mundu hori, dela gezurraren mundua, edo zuk esan dezu moduan, egia, no esan dezu? Egia hautatzearen mundua. Hori da, egia hautatu. Egia subjetiboa da, ba, aukeratu nahi dozun da. Hori da, porque mendia altuena zan niretzako bai. Bai. Egun horreta zan altuena. Ez do beste mendirik ezagutzen. Hori da. Ke koño pasa? Igual zan nire arropa zikinan mendixa, nire gela eskinan, berdin dio. Baina zer bolita eta ze altua mendia. Hombre, eta ze hogi pasan nun, bai, guztiz. Montzot ostixa bat maia, ibarkatu. Gezurraren alde beti, eta zuk esaten dezu hori, ja. Haustu egin da gure kemakina. Bai, ezakit. Oie, Tiger, demanda judicial. Ya te digo. En fin. Osa, zuk uste dezu adultina dela super gezurra esaten ikastea? Usteot adultina dela... Usteot animaliekin pasatzen dela gauza bat oso antzekoa. Zu umetan, zau zure amatxokin. Zure amatxok erakutze dutzu, hitz egiten, ibiltzen, jaten, gauza. Gero soltetan jatzue, ila ez sobrevivir. Orduan, helduen munduan sobreviviru inbiozu. Ta danok izango bagina zintzo-zintzuak eta formalak eta normalak, ba igual ez ginun erabilibiako hainbeste superviventzia mekanismo. Baina jendia danez, putaseme madarikatua, kaletik, ba aukeratu biozu nun noregan
konfiau, norei kontau egisa, norei utzi dirua, norei ez, eta azkenian, eske bestela jan itxentzu. Bai, guztiz ados. Eski gezurraren alde markatu. Bai. Osa, Nik ni asten naz- nahi naiz, Nik Bai. asten nahi naiz gezurrak egiten. Oaindik! Osea, eske performatzea hori, korrektotasun hori performatzea asko kostatzen zait. Eske naiz oso inkorrekta. Osea, eta kostatzen zait pila bat. Eta ni oso literala naiz. Osea, niri eske ez zait ateratzen. Baina politikoki zuzena, no habeit esateko deitzeko korrektismo Bai. horri beste modu batian. Ez dakit oraindik. Ikasten ari naiz. Nik ere ez, baina horrek ez dukentzen egiak esaten ditu. Osea, esan ni dakar la boca como un puto rape. Daude Nik onartzen egiak dut. eta egiak. Esan nahi dut, uste zabitzala hitz egiten nire familian asko gertatzen den gauza baten inguruan. Nire familian daukie diskurso hau sartuta bihotzerarte, que nire ez gauztetan bapes, dala, no baina, nik uste gana. Orduan berdin da. Ta igual ikusten zaitzuta, jo, lo ditu inza, Baina pilo bat gainera, Ja lo siento, baina ondo, no, baina eske ikusi indotzu, orduan no pasa nada. Baina hori da sincericidio. Beti ez da egia esateko momentua. Hori da beste ardura bat jakin noiz esan egia eta noiz ez esan. Ez dozu gezurra esan behar, ez esan. Neri pertsona batek esaten dianean, arrotasunez, ez, eske ni naiz bat ere faltsua, nik beti esaten dut pentsatzen dudana. Ta nik Hijos de esaten dut, puta, bai. red flag, txabal. Zen hori ez da, balioko dit zuk pentsatzen dezuna eta esan nahi diazuna, balioko dit zerbaitetarako? Ez. Ez badi, ez esan. Ez esan. Bai. Loditu dut, argaldu dut. Bai. Benetan aldatuko bizitza. Uste zu ez dakadala izpilurikan? Edo Bai. adibidez, lehengo eszenarioan de artearen munduan. Pertsona bat geizten da eszenatokitik, eta nik ez hau dut jendiak, bai. Oie, pixka flojo gaur, ez? Jo, pixka mierda, jo, eskatu dut atera hau, no seke. Zetako esate oso. Badakite gisa dela, nina hor gainean ikusi dut, baino ez do gura, egon isilik. Bai, nik uste jendea nahasten dula puñaladak ez ematea, hau da, atzetik gaizkitze egiten ez Askoz hobeto ibiltzea, zintzua izatearekin. Atzetik ezakit asko zobeto, baina batzutan, berotzen zaigu haua, ni lehenengoa, pilo bat, eta orduan, hobeto da atzetik esatea aurpegira botatzea, porque bestela nahasten dituzu bazterrak gehiegi, gero damutzen zea eta ez dago konponbiderik. Orduan, baitare hori jakin behar da, eta horrek ez du esan nahi ezin dezula, putakume hau, ez, baina ezin diozu esan aurpegian, baina ez da ibiltzea atzetik da, deskargatzeko modu bat, eske jena ez daki kudeatzen sentimenduak. Ireki dozu beste meloi bat, puntu oso ere burua, batetik amardara. Responsabilidad afectiva. Ondo nabil, nahiko, uste dut, bueno, es que claro, responsabilidad afectiva, seguraski beste parteak Inbigo esan behar prensa dute, del baina- corazón, zenbat ardeman euki dituzu. Serioa bat? Eta zen moduz, responsable? Ondo, bai. Es que Komunikazioa, gustatzen zait dena hitz egitea. zintzotasuna... Bai, es que bestela Orduan. me come la ansiedad. Bai. Osa, nik ezak zehose gordetzen. Nik zehose, ikustat ez duala ondo, bai bere aldetik edo bai nere aldetik. Yo me vuelvo loco. Es que, Nik badaukot zerbait esateke, eta ez dut esan, azten egiten como mierdas psikopatikaz. Bai. Ez nau ondo. Bai. Hitz egin behar dugu. Nik dena atera inbardet. Bai, Osa, nik- ezin dut gorde. Zen gainera, gordetzen badet, aserretzen naiz, ez dakiz zer. Bai, hasta dezen zare como handik 3 astetara, porque utzio zu kutsara zikina en el fregadero. Bai. Es que da Es beste que gaina gauza ni bat. dakat metxa korta. Barkatu Ja. soinu teknikari por el grito que he metido. A ver, Barkatu. oxala ni zuek izatea, porque konturatu baldin banaiz zerbaitetaz da, kostatzen zaidala kudeatzea olako egoerak. Eta ordun, zerbait molestatzen baldin banao, vale? Gordetzen dut. Eta ordun hasten naiz... Oia espres. No, hasten naiz mala hostia, pi. Eta ordun, osagai batek lortu dezake liatzea, pero pardísima. Baina, mugitzen naiz hobeto sentimientu horretan, hau da, liarda pardísima horretan, Aha. kudeatzea baino. Baina hori Ikasten ari naiz, oso destruktiboa da, bai. Bai, baina eski emo izan naiz, ez dakit horrek Ja, total, balio duen. angst. Bai. Aiz zaila den dena. Bai, baina kostatzen zait kudeatzea, eta konturatu naiz, orain, keske arazoa ez da molestatzen hauela kutsarilla hor. Molestatzen hauena da, ez jakitea esaten, tio molestatu nago horri. Baina eske hor, kulpa pixka bat dauke. Kulpan kontzeptua generalien ez jada guztetan, porque da kontzeptu kristau bat, lo que sea. Baina, nink esaten bot, por poner un ejemplo, pixkat kuñau, vale? Baina, ulatu deigun elkar. Maitia, zehose pasatzen datazu? Ez. Ai. Teknikamente, gezurretan zabitz. Bai. Orduan, irugarrenian edo gadian dea, ez, eta hemen pupum. Ezin dut horrekin. Ondo nau. Eta gero, ¡guau! Osea, berez, komunikazioa falta dau bi aldetatik. Porque ni nabil kagetan, baina zuzabitz
ez esaten kagaudo dala. Bai. Orduan, ez dut nahi eskusau inor, porque badau jendia komunikatu ostian be, esaitxuna entzuten, baina ez bozu komuniketan, pues no sé. Bai. Oso komplexuak dira. ezin dut, norbaitik galdetzen diot, zeo gertatzen dizu, eta argi dago zeo gertatzen zaiola, eta esate bat, ez. Bai. Edo mitiko de madre de, bueno, hain gurosuna. Ai, ez. Manipulatiba. Esan Bai. zeik iruditzen zaizun, baino ez esan hori. Osea, eske, ez utzi nire eskutan. Naiz heldua! Ez naiz uste ezun hori, literal. Baina nik eskertzen dut, nik esaten detenean esan besteak esatea. A ber, venga, kontatu. Ja, gainera ton horrekin, rollo, ya está la puta niñata, los cojones. Bueno, beira modu bat da kudeatzeko. Baina nik eskertzen dut, baina onartzen dut ardura nerea dela eta ez dakidean ez kudeatzen, pues beste esku usten dut, akit gaizia hola, baina hola funtzionatzen. Bueno, baina kodigo batzutara iritsi baldin bazea ezagunekin eta gertu. Bai. Gaitzerdi. Bai. Ordutan, adultin temara itzultzen hola rapidamente. Nun ikusten dezu zure burua, jo que se, 20 urtetan. Literalmente ez Ja, dakit 60 nuen urtekin. naizen 6 hilabetetan. No, baina horrek ez da erantzuten dira. Osea, 20 urtetan. Bai. Eske ditut, nik bastante argi ditut, Aha. osea, ditut 3 bizio edo 4 bizio, baina dira super desberdinak. Bat da, kalian diru eske. Osea, bat da, mujer solitaria ez ditulako bere harremanak zaindu, eta bakarrik dago, eta dedikatzen a las artes ero bat bezala. A las ciencias ocultas. Osea, eta a las ciencias ocultas, eta pixkat konspiranoia, eta, bueno, gero, da beste pertsona bat, bapatean erabaki dula, sartuko dala soziedadean con calzador, eta euki dituna pare bat seme alaba albadu. Wow. Hori zein ginen asko unibertsitatean, familiari beldurra, familia sortzeari beldurra. Eske nien ezin inoiz ikusi seme alabaekin, baina, claro, eske adultinari beldurra diot, eta ere, zein daki igual bapatean ala desespera esatet, enkajatu inbardet, Eske izan bardet bestak bezala. Adultinan boss finala nire ustez da familia. Baina familia, zuk esan dezu oso ongin ikuste, porque hemen arazoa ez da seme alabak izatean, nire ustez hemen arazoa da familia nuklearra, eta Bai, guri saldu, instituzioa. Bai. guri saldu zaigun familia. Hori da, Bai. eta hori igandetan, arratsaldeko 6 parkean egotea bai ala bai, beste umen gurasoekin bai ala bai egiten planto, porque es que ez da egiten beste gauza bat. Orduan da, planto ez, planta. Baina, Planto egingo den nik. Planto da musia. Bai. baina da, hori familia, konzepto, familia instituzioa, osea, beldurrez dakit, baina, errespetu pila batez ere zuk esan dezunagatik, haian, por el puto calzador, bukatzen naiz familia bat izaten. Bai, ni beldurra diot egitea ez egin nahi detelako. Osea, egitea tokatzen dalako zen. Hori asko entzun dut. Osea, nera dineko hainbeste jendari entzun diot esaten, bueno, eske tokatzen da. Hori da deprimentia. Bai. Ni zure seme alaba banaz, eta erakusten bosta sorgin batek grabazio bat del pasado, non nire itxak esaten dau, bueno, es lo que hay. Ze hostia. Ta ni jaio nintzen rekonciliaziotik. Nire gurasuak separa bain zinen, eta itzultzerakoan eukin hauten. Osa, ninaz la segunda oportunidad. Fruto del amor. Total, eta esan funciona, Otra porque gero etorri izan la tercera oportunidad, eta gero etorri izan el cuarto divorcio, eta gero la hostia. Baina, bueno. Guau! Bai. Familia nuklearran kontzeptua nire etxean egonda oso firin faran. Baina, bueno. Amaitzeko ordua heltzen ari da, orduan egin behar gau jarduera hau super original eta berriztagarria amaieran egiten duguna, da azkenengo gonbidatuak utzi zuen zurezako galdera bat, eta hau erantzun behar duzu A, eta urrengo gonbidatuari galdera bat utzi. B. Bai. Hori diezu etxeko lana. Bai. Vale. Eta galderak dio. Bat, badakitun orden Xarma Leone? Ez. Normala. Hori zauen, aurra ikusitza zauen. Bai, lasai. Eta bigarrena. Jode, por putear, indau galdera, baina bueno. Aida pillar. Zer esango zenuke dela draga? Drag. Drag, Bai. Inglesez, berez da, dres, nola? Hori da kontzeptu shakespearianua, bai, Hori da. esan. Dress up as a girl. Bueno, hori da. Bai. Drag moduan jaztean eretzako da, performatzea pertsonai batera, fantasiazkoa, eta da, ez da bakarrik arropa, da saltzea pertsonai, osea, niretzako da alter ego bat. La mia maridan bezala alter ego bat, niretzako da performatzea. Da, Orduan esango zenuke DJ moduan sasenian draga egiten ari zaela?
Ez, hainbeste ez. Azteko nilo txatiara izelako eta kostatzen zait alteregoa oraindik ateratzea. Eta helduen bizitzan draga egiten ari gara. Hau esaten dau jogurina borobak eta kriston egisa da, ez dau munduan mosorro handiaurik tragia eta korbata baina. Bai, hori egia da, bai. Egisa da, pero 100%, hori bai dela drag y del malo, chaval. Bai, bida, esate, boiler, zetan, ballroometan iten zuten bezala, esate zutela business woman... Executive, bai. Bai, esate zuten... Hori nazni en la puerta del ayuntamiento, la Bueno, oain zuk dekatzu ardura, usteko gure urrengo gonbidatuari, ez dakitu zein dan, nahi dozun inguruko galdera. Eski oso galdera gona utzi dit, Bai. Zein izan da galdera indiana? Sharma Leone. Vale. Barkatu Sharma Leone. Enteratuko nahi zein zean. Utzi zauen aposta, porque da una muerta de hambre, baina, bueno. Lagunak así que esan neike. Bai. Vale, galdera. Zema demora daukat. Nahi desuna, pentsetan dozun bitartean fangeike izten podcasta. Vale. Bai, ze junbarzea pentsatzen ere bai, bi pentsamendu aldi berean. Ondo. Ez dakit horiten, ez naiz, multitasking ez daiz. Adulta zaren momentu horretan sentitzen baldin bazean ez bait heldua, ze kanta egongo da zure buruan. Egisa da, kantatxoa tola izteko podcasta. Heldutasuna... Lagging has to stop. Vale. Pues kanta horrekin izten dugu, zuk usten duzu galdera, eskerrik asko etortzagatik, Lami. Eta hurrengo arte. Hurrengo arte. Agur!